amak etzen egon behar izate jaun, eta ezin izaten jaun etzetik urten, hori, elizera sartzea inarten, ez da? Eta hilebete pentsatzen dut izaten zara. Hilebete izaten zara. Bai, harik eta elexartzeitxe izaten zan, umeaz joan behar izaten zan. Hilebete garrenin edolan, aten ezen urtetan etzetik ere. Ez da? Umega harik eta zertu baten. Eta orduan hilabete... Elexartzeitxe amak umeaz izatzen behar. Hori da. Eta orduan, ero nintzen zan, jo nintzen zan ama umeaz, elizera. Bai, elizera. Elexartzeitxe esaten zago. Umeaz, lehenengo urteten daun zera izaten zan, umeaz elizera jute. Bai, hori da. Elexartzeitxe. Eta abadek itxarote jaun elizeko aten. Bai, uste honek ingo zore, azteitz. Hori nire sasoin azteixen. Hori ja zure sasoineko akabeta egon zen. Nire ama bai. Zure ama bai. Hori da. Eta bendezin emoten dako norgun, ez da? Orduan ja ibilia elizete jaun.